Konta iguzu ibilbidea, purbez zeure ibilbidea, mundakatik eta abade egin zinen ere arte, zelako urratzak emon zen duzan? Ba, ninaz, lehenko estiloko, ni 10 urte joan nintzen, Deriora, seminario ikastetxea, han egin eban batxiller osoa, gero zientziaz kimikaz hori lehioan, ze orduan, zizaten euskuen seminarioan, teologia ikasi orduko betu zala beste lanbide bat egitea. Batez be, askatasuna egiteko gero. Osea, ez joateko abade, besterik ez daudelako. Orduan nik ikimaz egun nintzen egiten, eta ero baina pasan nintzen teologiara. Orduan ikasten gendun Deustun. Deustuko universitatean eta bizinen seminarioan Deustun, gero Deustutik Garamendi, Santutxu, eta abadegai Galdakon, azken urteak. Eta abadetu mundekan, eta abade lehenengo urteak Galdakon. Parroki txikitsu bet, Urretako San Juan Bautista eta gero San Jose de Bengoetxe batera. Gero Galdakotik Misinoetara. Ekuadorren Palenken 7 urte. Gero handik etorri nintzen, egin eban tesia, erlijio gaia Gandiagaren poesian, hori Bituriko fakultatean, handik Durango eta garai, Durango Andramari eta garai, gero 12 urte arratian, batez be Igorre, Arantza, Zuartea, Zeanuri, parte horretan, eta hori ja, Gernikaldera. Bikario modura ganera? Horregatik noa, Gernikaldera, bikario modura, bez bestera. Eta bikario modura, horrek aldaketarik eragin dautzu zeure egunerokoan? Bai, karo, arratetik urten behar, hori zen aldaketari egin dien. Zinean guztu eta tranquile egon nintzen, eta karo, honek suposatzen dugu zedein aldatzea, ezta? Bai. Eta zeregin aldatzea, eta beste erronka batzupe eukiko dozu eskuartean. Batzuk eukizen duzen narratian, eta atarazen duzen hainbat ekimen aurrera be. Hemen proiektu antzekoakaz, barriakaz, edo apurbet ondin ikusten? Ez, ikusten, ze gainera urte bete da bikario, eta Josebagaz bikario izatea erraza da, ze da bere errekadiz izatea, bere errekaduak eratea. Joseba oso hori datu zendua da, berak batekin hona doan, eta orduan, berari laguntzea, ez da. Eta Elisa modure, hola, apurbet orokorragoa ikusita, zeintzuk ikusten dozu zerronkari nagusienak, orain zigarren plangintzea erongo dugu aurrera, hor badago azpimarra batzuk, zuzeuk zeintzuk hartuko zeunke zolan azpimarra garritzen? Josebak legunien komente basan gauzari, representazioan, gure Elisaren ezaugarri moduen bat gizarte arloan egiten den lana, eta laikuen formazioa eta parte hartzea, eta nik uste hori laikuena sustatu behar da, eta gero nik uste galdu dugu hirugarrena, herriagaz bat egitea. Euskeri maldan bera joan da, bai abadien artean, bai Elizbarrutian, eta hori arriskoa daukagu sekta bat bihurtzea. Orduen, nik uste duan lehen Eliza herriagaz bat egin da gehiago egoan. Eta diot Eliza ez bakarrik abadea, eta hori emoten zuten presioa txoko batera sartzen hasi garala. Egia da baita datuk ikusite Euskal munduan gero eta fededun gitxiago daukagu zala, orokorrean. Baina gizartean gero eta Euskaldun gehiago. Nire adibidez arregarritik eta igual gaz eta gaztetxoen topaketa bat, handanak daki euskeraz edo ulertzen dabe, eta abadia dago zer dela egiten. Bestak beste hori, karidadea arlotik be, Caritas, horrez ganera zuzeu egon zaren tokietan be, kidenda eta merkataritza, bidezko merkataritza eta barrekoan be bultzatu izan dozuz. Hori Gernikaldean, arratialdean baino makalago ikusi dozu? Ez, diferente, nik ustean Gernikaldean Caritasen talde voluntaria oso indartsua dago, proiektu asko dekoz, oina iostea, ez da? Hor Caritasen dauen jentia, Elisa parrokian dauen jentia, hori ustartzea, hor dago erronka. Horretan ekin barko dugu? Bai, ekiten duzu, Segidu barko da horretan, aldan eurri zen. Segidu, bai. Eskerrik asko, Jose Mari. Zuei, venga ba. Ederto ba.